azpiegiturako inbertsioak funtsezkoak dira garapen jasangarria lortzeko. Eta haiek barik, ez dugu sekula geure emankortasuna eta diru-sarrerak gehitzea erdietsiko. Garraioak, ureztaketa, energia eta informazioaren teknologia funtsezkoak diren arren, oraindik herrialde batzuetan ez dituzte oso oinarrizkoak diren azpiegiturak. Errepideak esaterako. Bazenekien 2600 milioi lagunek Txinako biztanleen kopuru osoaren halako bik ez dutela etengabeko elektrizitaterik? Azkar hazten garenez, inbertsio berriak egin behar dira azpiegitura jasangarrietan. Enpresa txikien sarbidea handitzeko, baina garapen bidean dauden herrialdeetan batez ere, edo teknologia nazionalen garapena sustatzeko, azpiegituran inbertitzea izan behar da gure lehentasunetakoa. Informazioaren teknologia eskuratzea unibertsala izan behar da. Industriak, enpleguan eta barne produktu gordinean daukan ekarpena handitu nahi dugu. Era berean, ekoizpen hori bikoiztu nahi dugu hain aurreratuta ez dauden herrialdeetan. Azpiegitura jasangarriak eraiki, industrializazio garbia sustatu eta berrikuntza bultzatu nahi dugu. Helburu horiek guztiak betetzen baditugu, geure bizitza hobetuko dugu. Zein izango da zure ekarpena?